Dalean izan dozu monagillo dotzan ibilitakoa zarala, ez da? Ta, izan dozu kasureko gariak bedeinketu, eta zelan izaten zan hori? Ba, abadiaz, hori ba maitze izaten zan, ero kaine, ero holako sasoin, eta etxek etxek jute ginen bedeinkatzen, izupu hartu eta hor bedeinketuakin, eta jute ginen etxek etxerre baserri izan, ero, etxek etxek alienez, baserri izetan. Milo jo zue, eta beste hemen erbera nagusenak, eta bai, etxek etxe gute ginen, abadiaz. Eta soloak eta bedinketu egiten ziren. Gari den poli izate zen hori. Eta hori, gero jenteak ordaindu egiten eutzen, bedinka hori abadiari, edo... Orduan momentu nez, gero urtien, ba, izate zen, abadiei ez dakinek, txarri ziltze zen ino doloste batzuk erun, ero sozera eman, ero horretek izate zen hori. Baina, ez, enoko izango hori... Egunean bertan ez? Ez, ez, ez.